Eskerrik asko, hasi baino lehen eskerrak nahi dizkiet antolatzaileei gure esperientzia ezagutarazteko eman diguten aukeragatik. Orduan, euskara planaren ingurunea pixka bat kokatzeko teknikari buruzko zenbait datu emango dizkizuet. Tekniker teknologia aplikatuak ikertzen dituen ikerketa zentroa da. Ibarren dago eta irabazi asmorik gabeko fundazio pribatu gisa eratu zen. Bere helburua industria sarearen berrikuntza gaitasuna handitzea da. Teknologia eta jakintza sortuz eta aplikatuz. Sare horren lehiakortasuna handitzeko asmoz. Aipatu behar da, iazko diru sarrerak 8 milioi euro pasakoak izan zirela. Tekniker osatzen dugun pertsonei dagokienez, ezkerreko grafikoan ikus daitekenez, azken urteotan kontratupeko pertsonen kopurua asko handitu da, bekadurena txikituz. Eta pertsona guztien kopurua ere handitu egin da. Pertsona hauek daukaten titulazioaren arabera banatzen baldin baditugu, eskubiko irudian ikusten den grafikoan ikus daitekenez, ia langile erdiak, 96%, ingenieria eta lizentziatu multzoan sartzen dira. 27% lanbide heziketako titulua dauka, 19% erdi mailako tituluduna da eta 6% doktorea. Azken datu gisa aipatu, gaur egun 252 pertsonok osatzen dugula tekniker. Hauetatik 90 emakumezkoak izanik eta 152 gizonezkoak. Gaurko mintegiaren ardatza hartuz, komentatu behar, guk oraindik aurrerapauso handiak egin beharko ditugula. Oraindik bidearen hasieran gaude. Aurreko hitzaldian entzun duzuenok, ikusi duzuen nola dauzkaten adierazle batzuk eta halako gauzak. Oraindik hasieran gaude, baina euskara planaren gure esperientziak kontatuko dizkizuet. Euskara plan honen helburua teknikerren euskararen bai ahozko bai idatzizko erabilera handitzea da. Helburua lanean euskaraz bizitzea da. Lehen euskararen arteko lehen urratsak 1992 urtean hasi ziren. Urte horretan euskara babesteko plan xume bat onartu zen. Eta plan honen ondorioz, barne dokumentazio normalizatuan elebitasuna ezarri zen eta tekniker osatzen zuten pertsonentzat zenbait eskalduntze ikastaro abiarazi ziren. Baina, urratz nagusia 2003 urtean eman zen. Urte horretan, zuzendaritzaren iniziatibaz lehen euskara plana abiarazi zen. Batzorde bat sortu zen eta Eluiaren aholkularitzaz lehen plan honen diseinua egin zen. Egoeraren diagnosia egin zen baita ere, eta 2003 eta 2005 urteen artean egin beharreko ekintzak definitu ziren. Lehen euskara plan honen lorpen garrantzitsuenak euskara batzordea bera izan zen, hilabetero biltzen gara. Gero, zenbait dokumentu elebidunak, hala nola webgunea, e-maila, fasa, bana imprimatiak, urteko memoria eta bar. Beste lorpen garrantzitu bat izan zen harreran bai bezero eta bai solaskide guztiei euskaraz aritzeko aukera ematea. Eta azkenik, zentroko pertsona guztiak euskaraz hobeto molda daitezen baldintzak ezartzea. Lehen euskara plan honen esperientzia bukatuta, bigarren planarekin hasi ginen 2006 urtean, eta oraindik indarrean dira. Lehen planean egin bezala, Eluiaren aholkularitzaren bitartez definitu genuen bigarren plan hau. Baina, orain honetan, plana definitzen laguntzeaz gain, jarraipena egiten digute. Konturatu bai ginen oso garrantzitsua dela aholkularitza izatea. Aurrerapauso garrantzitsua lortu nahi baditu. Bigarren plan honen helburu nagusia euskararen erabileraren sistematizazioa izan da. Eta bigarren plan honen barruan euskara batzordearen berriztatzea
eta egitura operatibo berria esartzea izan dira. Motivazio taldearen irudia lehen biziz agertuz. Aipatutako egitura berri honen eskema gardenki honetan agertzen da. Bertan ikus daitekenez, Euskara plana hartatzi izanik eta zuzendaritzaren babesean, Euskara batzorde, motivazio talde eta koordinatzailearen irudiak agertzen dira. Euskara batzordeak planaren garapen koherente eta koordinatua bermatzen du, eta bere segimendua egiten du. Motivazio taldeak komunikazio ekintzak diseinatzen eta garatzen ditu. Eta koordinatzailea planaren arduraduna da. Gure kasuan teknikaren koordinatzaile lanak bi pertsonen artean burutzen ditugu. Nik Euskara batzordearen koordinazioa daramat eta beste pertsona batek motivazio taldearen koordinazioa. Egitura honen funtzionamendua onerakoa da. Bai Euskara batzordea eta bai motivazio taldea hilero biltzen gara bakoitza bere aldetik. Komentatu behar, Euskara batzordearen kidea dela baita ere motivazio taldearen koordinatzailea dara pertsona. Orduan, koordinazioa erazten du. Euskara batzordeko bilerak egiten ditugunean, bera bertan dago, dagoen motivazio taldearen jarraipena egiten dugu. Eta ondoren, hilero, gaur egun nire kasua, Euskara batzordeko koordinatzailea Eluiarreko aholkulariarekin biltzen da, eta horrela planaren jarraipena eta egin beharreko ekintzak definitzen ditugu. Lehen aipatu bezala, bigarren plan honen helburu garrantzitsuena Euskararen erabilera sistematizatzea da. Sistematizazioan prozedurak oso garrantzi handia dauka. Izan ere, eginiko aurrerapauso guztiak finkatzeko eta irak eraman ez ditzan prozedura idaztea oso garrantzitsua da. Gaur egun, zenbait prozedura landu eta onartu ditugu. Zuzendariak onartu dizkigute. Adibidez, errotulazioa, papeleria, etiketak eta barne komunikazioa. Prozedura hauen bitartez, lehen genuzkan gaztelerazko errotuloak, gardenkien agertzen diren errotulo berrien aldatu ditugu, baita etiketak eta soldata ordainagiriak, gutuna salak, eta holako gauzak aldatu ditugu. Adibide gehiago, hemen agertzen dira, adibidez agertzen da garraiolari eraman behar dituen paketetan jartzen ditugun etiketak, edo bizita txartelak, edo eskubialdean, haren aipatu bezala, soldata ordainagiriaren ez dakit ondo ikusten. Euskaraz eta gazteleraz agertzen da, ez da ondo ikusten, baina prozedurak idaztea ondo dago, baina, klaro, gero jarraipen bat egin behar zaie. Ez da, idaztearekin ez da nahikoa, batzutan betetzen direla ere jakin behar da. Hori dela eta momentu honetan ikuskaritza prozedura ari gara lantzen. Eta ikuskaritza prozedurarekin batera beste hainbat prozedura dauzkagu. Itzulpen sistema, Euskara batzordearen berriztatzea, panel eta katalogo eta bazkaltegia. Eta hemendik aurrera landuko diren beste bi prozedura, trebakuntza plana eta harrera protokolo bat dira. Orain ez dut gehiago sakonduko prozedura hauetan, baina itzaldea bukatzen dudanean galderaren prozedurari buruz egin nahi baliko duzue, zuen erantzuteko prestitxango naz. Azken urte hauetan lortu ditugun aurrerapauso garrantzitsuenak bi sailetan bana daitezke. Giza baliabideetan alorrean edo tekniken barnera begira, formazio planean ikastaroak Euskaraz emateko aurrerapausoak eman dira. Eta harrera protokoloan Euskara integratu da eta Euskara planaren berri ematen zaie langile berriei. Eta marketingari dagoenez edo teknikaren kanpora ematen duen irudiari dagokionez, Euskal Herriko azoka eta ferietara bidaltzen ditugun materiala, panelak eta bai katalogoak, Euskararen presentzia daukate eta webgunean ere Euskara hasi da sartzen. Azken urte hauetan egin dituen aktibitateak
Nik neuzkan aurreko hitzaldian beste batera sailkatu dituzte, baina nik 3-4 sailetan banatuko nituzke. Alde batetik, euskararen erabilera sustatzen edo areagotzen duten aktibitateak egongo lirateke. Adibidez, gure proiektuen kudeaketa edo intranetean, GESPRO deritzalakoa, bai euskaraz, bai gaztelaniaz daukagu. GESPRO edo proiektu kudeaketa programa honetan, euskal hiztegien estekak ditugu eta baita Eloiarrek aurkezten duen enpresan euskaraz lotura. GESPRO honetan euskal foroa daukagu eta hilero aldizkari bat, euskarazko aldizkari bat argitaratzen dugu. Baita ere, euskara mintzatzeko eta euskara ikasteko bazkaltegia eta euskara klaseak ere antolatu dira eta kanpainak egin ditugu eta irakurmena lantzeko liburu apal batzuk jarri ditugu. Eta gaur egun, hiztegi terminologikoa ari gara lantzen eta tekniker osoari gaur egun pertsona batzuk badaukate aukera softwareak eta euskaraz esateko, baina eskaintza tekniker guztiari egingo zaio. Bigarren sail batean lehiaketak egongo lirateke. Gaur arte, ginkana, postal lehiaketa, marrazki lehiaketa eta ikun lehiaketak egin ditugu. Hirugarren sail batean, banatzen ditugu materiala egongo lirateke. Kasu honetan, egutegia eta alfombratxoa. Egutegia, aurtengo egutegia 2008koa izan zen lehena, eta hor daukazu egutegia nolakoa den, eta hurren urterako marrazki lehiaketa bat antolatu dugu teknikerko pertsonen familiarteko 14 urterazteko umeek marrazkiak egin ditzaten, eta hartu dugun leloa edo egakoa teknologia edo tekniker edo nola ikusten duzu zuen guraso, zabal delakoa bere lanpostuan. Eta 12 marrazki honenak hurrengo urteko egutegirako erabiliko ditugu. Honek komentatu bezala, alfombratxoa ere atera dugu aurten, euskaraz leroa daukana. Eta azkenik, abenduaren 3an euskararen nazioarteko eguna ospatzen dela proiektatuz, azken 2 urteotan guk teknikerren ere eguna ospatu dugu. Eta iaz, argazkian ikusten duzuen bezala, Andoni Ebaina izan zen gure artean. Eta etorkizuna zer? Olako aktibitate eta prozedurak egiten jarraituko dugu, baina guk beste urrats bat gehiago nahi dugu eman. Orain arte, euskara batzordea eta euskara pixkat, nahiz eta zuzendaritzaren babesean egon garen, ez dago tekniker osoan integratua. Orduan, hori lortzeko asmoz, euskara planak kudeaketa planaren barnean sartu nahi dugu. Horretarako adierazle batzuk behar ditugu. Eta gaur egun, bi adierazleia nahiko finkatua ditugu. Bat, erabilera da eta bestea pertsonen gaitasuna. Adierazle hauek gaur egun nolakoak diren ezagutarazteko gaitasun mapa bat egitea pentsatu dugu. Horretarako, inkesta bat pasatu genien pertsona guztiei beraien euskara maila ezagutzeko asmotan. Eta hemendik hilabete batzutara erabilera neurketak ere egingo ditugu. Aurreko hitzaldian komentatu bezala, zenbat pertsonek telefonoa euskaraz erantzuten duten, e-mailak nola idazten diren, tekniker barneko elkarrizketak ze hizkuntzatan eramaten diren, neurketak egingo ditugu gaur egungo diagnosia ezagutzeko eta kudeaketa planean sartzen denean helburua finkatzeko eta aurrerapausoak ematen diren edo ez, espero aurrerapausoak ematen, baina aurrerapausoak ematen diren ez ikusteko. Bestalde, euskara plana duten bezero emultsionatuak aztertu ditugu eta proiektuak euskaraz bideratzeko aukerak aurreikusi ditugu. Gure beste helburu bat, proiektu bat euskaraz eramatea da. Badakigu momentuz oso zaila dela proiektu bat euskaraz eramatea, baina lehen urratsak nahi ditugu eman, nahiz eta dokumentazio guztia eta euskaraz idatzi ez, pentsat ahozko harremanak eta aktak eta halako gauzak euskaraz idazten hastea.
Eta, bueno, gero, azkeneko bi aste hauetan, teknikerren sormen tailerak ematen dituen arduradurarekin sormen tailer saio pare bat izan ditugu. Saio hauen helburua izan da, guk Euskara Batzorde eta Motibazio Taldeko pertsonok, nola egin teknikeko pertsonek Euskara hitz egitea, hitz egiteko beharra sentitzea. Orduan, ideia batzuk atera ditugu eta hurrengo hilabetetan ideia hauek borobilduko ditugu eta pentsatzen dugu hurrengo urteko plangintzan sartzea euskararen erabilera sustatzeko eta pertsonek beraien implikazioa handiagoa izatea. Bueno, lehen komentatu bezala, guk oraindik bide handia daukagu egiteko, baina gaur arteko esperientzia izanik, puntu hauek ikusten ditugu garrantzitsuak Euskara Planak arrakasta lortzeko. Lehen puntu garrantzitsuena, zuzendaritzaren babesa izatea. Puntu hau nahitaezkoa da. Zuzendaritzaren aurka baldin bazaude, ez daukazu zer egin. Bestalde, tekniker osatzen, tekniker edo, Euskara Plana dagokion enpresa osatzen duten pertsona eta pertsona guztien parte hartzea eta implikazioa behar da. Gero, lehen komentatu bezala, lehen eta bigarren planen artean ikusi genituen ezberdintasuna dela eta aholkularitza gomendagarria da. Aurrera pausuak lortu nahi badi duzue, oso gomendatzen dizuet aholkulari fin batzuk edukitzea. Egitura operatibo eraginkorra ere izan behar dugu. Eta helburuen planifikazio egokia egin behar da. Eta noski, enpresaren erritmora lan egin behar da. Batzutan, nahi izaten dugu azkarrago joatea, baina hobe da gauzak ondo landu eta enpresaren erritmora lan egin. Eta bukatzeko, toki guztietan bezala, aurrelako plan batzuek aurrera eramateko dirua behar izaten da. Guk Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundi eta Eibarko Udaletxearen diru laguntzak izan ditugu. Eta erakunde hauei gure eskerrik onenak eman nahi dizkiegu. Motzege izan da, baina denbora gehiago elkazue galderak egiteko edo proposamenak ere hartzeko zabalik nago. Eskerrik asko. Galderarik? Motibazio taldearen lana, zertak edo Euskara Batzordearekin. Bai, hori da. Euskara Batzordea, azkenean bien lana pixka bat, ideiak, azkenean guztien ideiak ondo datozkigu. Baina, azkenean lana banatzeko orduan, Euskara Batzordea izango litzateke pixka bat, legedia, prozedurak eta planaren garapena, olako gauzak, diru laguntzak, olako gauzak da. Motibazio taldea egiten duena da, euskararen eguneko, adibidez, Andoni gaina ekarri genuenean, Andonirekin hitz egin, etorzitekeen, gero alfombratxoaren logo, zer itxura nolako izango den, egutegiaren diseinua, ze gai erabaki, ze gai izango duen urteko egutegia, pixka bat ludikoa izango litzateke. Orain adibidez, eskainiko dugunean lan-tresnak euskaraz esatea, beraiek egin dute nola aurkeztu proposamena pertsona guztiei, pixka bat ludikoa da. Baina, helburua hasteko eta proiekturen bat edo euskara zuten? Helburua, komentatu bezala, gustatuko litzaiguke proiektu bat euskaraz burutzea. Horretarako hasi gara, lehenbizi hasi ginen begira, bezero multzionatuak, gurekin lan asko egiten duten euskara plana duten eta horako gauzak dira. Eta oso gutxi daude, gure bezero oso gutxi daukate euskara plana. Orduan zabali gaude edozeinekin proiektu bat euskaraz. Badakigu, momentu honetan zaila da, gainera teknologi arloan agian ere ez dakit
nola gongo diren hitz teknologikoak eta irebiltzen diren hitzak ez daude guztien esku. Orduan, jende asko dabil urte asko lanean badaki zer lan egiten duen, baina gero errezago egiten zaio adibidez, txostenak eta gazteleraz idaztea. Badaki oso zaila dela, baina behintzat hasieran urratz moduan saiatu proiektu bat euskaraz egiten, eta hasieran lehen komentatu bezala ahozko harremanak, idazten diren mezuak, aktak, gero dokumentu bat idazterakoan behintzat izenburua ere bieletan egotea, gero nahiz eta dokumentu guztia gazteleraz horako gustatuko litzaiguke proiektu bat euskaraz burutzen. Bai. Hor, badago zeikan hitz teknikoak euskaraz nolazten. Hore kaso gertatzen da, hitz teknikoak mekanizan maila egiten duzunak, etortzen da kaso eta zaizula nola azkenean maila egiten horren propian begia paseo da zeketa. Eta hori pila bat, beti erreazio izan dianak, eta danon arte egin dugu dukena zertu ez. Bai. Realizatu, danak erabiltzeko eraberdinak. Eko teknikoa nola zazten asuntortan igual izan egitezko estegitxo bat ordunean estatu eraila izateko. Ideia, guk adibidez hori ez konbentzatuta. Gaude hiztegi teknologikoa lantzen, baina pentsatuta genukan internetean sartzea, hori da, baina ideia hori da, adibidez teknikako webgunean izegi daiteke eta hola bestentzat ere eskuragarriko diteke. Por euskaltelekoa jarri behar, Bai. Euskalteleko egiten hitzak, zuntz, erotiko, tekniko galean, izkura asko. Ideia hori da. Enpresa askotan arazo hori izan duzela. Horretak bere gauza konkretu izan dut espeziala bere. Orokorrean gauden hitzak, dara lapotxatzeko. Ideia hori da, zein dugu eta... Piskala lotuz biro zanik, piskala lotuz izeri kontutik buke bai nabarmentzen dela ez dakit bakoitze bere beti dabilela eta egia da enpresa bakoitza eta ankere bakoitza desberdinela da eta nik adibidez kapen guk bai egin behar izan genuela nolabait ere planotan erabiltzen ditugu izen horiei buruzko zerbait propio horretarako adibidez Bilboko metro eta Gasteizko tranbia eta baina bai beti esan izan dugula hori ere gure lana da, Euskal Herriko denentzako balio izango duken hiztegi guk egin behar dugu. Norbaitek esango dit, badare, baina orokorrak euskaltean hor dago, ermudia hor dago, baina beti bigartzea joan, eta hemen zermire norbaitek agerratzen du, badagoela utxunioin nabaritzen duela, dano bat edo entzatu duzu, ia zementxe bertan eskuratu nenik liburu xabarreta, baina ura ere adibidez kafeak oso negatu da. Ura eraman dezakenik eta eraman nuen kafeko taller jakin batea, baina hori. Egiten dutela bat, behar hori adierazten dela. Eta gero bai, jakin egin dutela ikatu duzu prozedurak, ulertu nahi dut, nolabait ere euskara planak aurrera egiten duen edo ez neurtzeko adierazten moduan edo ez garbi... Prozedura dira, gutxi bera, ari gara esartzen euskararen presentzia minimo bat non egon behar den. Orduan beti, dagokion departamentuarekin adostu beharreko gauza da. Adibidez, errotuloak, papeleria gauzak adostuta daude, dana joan behar dela bieletan, lehenengo euskeraz eta gero gazteleraz. Eta adostuta ondoren, idatzia gelditzen da aurrera pausorik finkatzeko. Ez bat duzu idazten, gero igual departamentuan aldaketa daude edo zen gauza, eta emandako aurrerapen guztiak hankaz gora joan daitezke. Eta orduan, gaur egun gauden ari garen lantzen da ikuskaritza prozedura. Ikuskaritza prozedura horrek emango digu gakoa beste prozedura guztiak betetzen diren eroskatiko. Orduan, egingo dugu adibidez, errotulo prozedura esaten baldin badu errotulo berri guztiak bai euskeraz eta bai gazteleraz egon behar dira, adibidez, 2008 urtean badakigu teknikeren 37 errotulu zeudela. Urren urtean ikuskaritza egiten dugunean,
egon beharko lirateke, igual aldaketak egon dira, departamenturen bat etokiz aldatu delako edo ondana delakoa, baina, behintzat, lehen zeudenak berdin mantendu behar dira, eta dauden berriak ere, bi eretan agertu beharko lirateke. Ikuskaritza prozedurarekin hori nahi du ziurtarazi. Orduan, euskara plana martxan jarritzen duteneako, ez duzue nun oinarritu, ez duzue dokumentu idatzi bat, ala sortzen duzue uneaneko, baina esaten zuen, prozedura ontarako, erotu bat aldatzeko. Zen prozedura sortzea ontarako, hori ez dute ondatzen. Alege, guk baitu babesa bat nuna dugu, ganakin mutufoka egitzeko da, zerbait adosko idatzia lan bat dugula. Beste kontua da, gero zenbateak kostatzen zaigun hori aurrera anatzea. Hori ez zete garde ikusten. Guk, esan bezala, ia hasieran daude. Orduan, ikusten dugu ze behar ditugu. Eta orduan, adibidez, komentatzen zuen. Adibidez, bazkalteria da, euskaraz ikasten ari den jendea, mintzatzen laguntzeko biltzen gara bazkaltzera, eta orduan euskara ikasten ari den jendea mintzatzen hasten da. Orduan, bazkalteri horrentzat ere prozedura bat egin dugu, nola zenbat jende joan daitekeen, bermatu behar dela euskaraz egiten dela, eta horako gozak. Prozedura goaz, gure beharrak, ikusten dugun beharrak ala, idazten.